Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera bideo podcast honetara badakizue. Bueno, berez ordu batetan hasteko ohitura daukagula, baina gaur arazo tekniko batzuk direla medio, bueno, apur bat atzeratu behar izan dugu emisioa, baina hori izango da aldaketa bakarra, aldaketa negatibo bakarra, izango ditugu aldaketa positiboak, gaur izango ditugu 3 gonbidatu saio honetan. Eta nola ez, eguneroko albiste edo gertakari garrantzitsuenei helduko diegu alde batetik udalgintzatik, izango dugu Arkaitz Jose Zinegotzia, Artziniegari buruz mintzateko, gero izango dugu Madi Isasi Azkarraga. Hurrengo astean egongo den greba orokorrari buruz hitz egiteko, eta azkenik izango dugu Iñigo González, aiera birako antolatzaileetako bat, proba garrantzitsu horren berri emateko. Kadeten artean, oso lasterketa garrantzitsua da aiaraldean hobe esan da antolatzen dutena. Eta, bueno, gehiegi luzatu gabe, egingo dugu atxenalditxo bat, eta sartuko gara zuzenean, Arkaitz San Joserekin mintzatzera. Da, zorra oraintzeko hemen daukagu Arkaitz Jose zen moduz. Ondo, kaixo. Ondo. Bai, oso ondo. Bueno, badakizu hemen daukagula ohitura apur bat hasteko galdera zailenekin. Eta gero ja joango gara. Bai. Eta, bueno, galdera zailetako bat da medikuaren afera. Ez, Artziniagan bolo-bolo ibili den sasi polemika bat. Bai. Gure iritziz, agian gogoetarako izan behar zuen ez dakit afera edo, bai, bihurtu da ez dakit, igual erriz gaindiei hartu duen berri bat izan bihurtu da, ezta? Eta, bueno, Ozentori esker. Bai, han izan genioen egia esan kontatzeko gehiegirik ez bazuten ere, egun ETB-ko kazetari talde bat herritik bueltaka, gero El Correon aste bitartean eta aste buruan biberri, eta, bueno, horre, referentzia egiten dio, Joseba Alkateak alkate modura pentsatu zuelako, sortatu den gauza bati buruz, igual herritarrek hausnartu behar genuela, izen gure jarrera, edo gutxi batzuena, nik uste, zentzu horretan igual jende asko bere buruan hartu du behar ezegokion sama bat, azkenea da gutxi batzuek, baina denbora errepikatzen den gauza bat gertatu da, bueno, hala mediku batzuek adirazi dute, eta hartu dute hartu dute, batzuekin, gutxi batzuekin izandako arazo, jarrera arazoekin eta horrela. Gauza izan zen, horrela notifikatu zieta, bere modu informal batean izan bazen ere, alkateari deitu ziotela jakin dezazuen, datorren astean ez da medikurik izango, orain zeneukatena hartu du baja, eta jakin dezazuela hartu duen arrazoia dela, bueno, izan duen tratu edo jaso dituen bueno, tratu txarrak esango genuke, edo errespetu faltak eta horrela, eta ez dela lehenengo kasua. Orduan, bueno, ari zaigo kostatzen, bata da, Artziniega urrun dagoelako, eta beste bat da ere, ari dela nolabait ordezkoen artean eta zabaltzen, bueno, badirela, bueno, jarrera arazo batzuk, errepikatzen direnak, eta horren aurrean egia da, baja arrunt bat bezala tratatu zitekeela, alkateak jaso informazio hori, eta ez eman inongo bilbide edo luzeagorik, bueno, berak pentsatzen zuen, berak buruan zeukana, eta horrek gurekin kontsultatuta, eta guk baietz esan genion, merezi zuela herritarrei komunikatzea hori gertatzen ari zela, eta norberak gogo eta egin zezala, zer ekarpen egin ziezaioken bizikidetza horri, ez? Eta egia da, bueno, aurre ikusi zitekela, jendeak, bueno, hori hurrengo egunetan hizketa gai izatea kalean, baina, bueno, guretzako herrian geratu behar zen zerbait eta norberari begirako referentzia izan behar zuena, bihurtu dela, bailaran eta orokorrean kasi ja medioi esker hainbaldekutan, hizketa gai, eta, bueno... Udako zuge bat, ez? Bai, karo, basoaz lanera, eta, bueno, zer gertatzen zaizue Artziniegan medikuekin, alde egiten dizuetela, eta hori, hori, nik uste,
ez zuela hori izan behar arreta gehien deitzen zuena, baizik eta goazen ikustera orokorrean zerbitzu publikoei, ez dauzkagula hor langile batzuk esfortu egiten duten, saiatzen dira lagun ahalik eta hobetoen tratatzen, eta mesedez, pues, uler dezakegula, osea, ezagun, pues, heltzen diren portura arte, eta bueno, norbaitek zerbait jarri behar du, berdin funtzionatzen duela, edo beto idatziz, eta respetua mantenduz, eta lasai egonda, pues, salaparta bat sortu baino, edo incluso, kasu batzuetan, sare sozialetan jartzea baino, norbaiten izena, mediku hau ez da ona, no sé, osea, gauza horiek saiestu behar ditugula, ezta. Eta horrarte, ni, pues hori, guri ez dakit kezka den hitza, baino, uste dut fokoa ez zela, osea, norabide hori hartu behar. Gehiago, norberak reflexionatu beharko zerbait zela, baina bueno. Eta zutekin jarraitzeko, daukazu ere, aldezarreko trafiko araudiaren afera, batzuk edo daudela, ez dakit nola bideratu. Bai, bueno, bukaeratik edo gertuko honetik hasteko, bueno, atzo bertan argitaratu zen Arabako aldizkari ofizialean tartea zabaltzen dela, jendeak alegazioak egiteko hori da. Bai, atzotik, hilabete bat, beraz, bueno, hori jendea jakin dezala, ointxe zabaltzen dela, onartu dela, baino definitiboa falta dela, onarpen definitiboa, eta orain egiten diren alegazioei erantzun behar izango diegula eta guzti hori, eta hor plazaratu ditzala jendeak dituen zuzenketak edo dituen proposamenak aldaketarako. Bukaerataik hasierara. Vale, nondik sortzen da guzti hau? Bueno, bageneukan sistema bat eta bageneukan araudi bat, eta biak aldatzeko proposamena egin da orain. Sistema zein zen, geneukan alde zarrean, genituen igote batzuk, igota geisten zirenak orduaren arabera, eta bizilagunek, aldezarreko bizilagunek, edo bertan negozio baten bat zeukatenek, edo lokalen bat, edo dena delakoa, zeuzkaten txartel batzuk, bai, horien bitartez igo eta jaitzi egiten zen pivotea. Baina pivote horrek, azkenean, zuen zen egiten ari gure ustez lan egokia, bai, arazo asko sortzen baitzituen, askotan estropeatzen baitzen, eta baita ere batzuetan inkluso txartu egotzen zelako, edo behar zuen momentuan, edo kotxe bi pasatzen ziren eta bigarren egotzen zitzaion, zentsikulako lana begiratzeko norena zen errua, eta gero, ere bai, horrek eragiten zituen konponketak bai pivote sisteman, eta bai kotxeetan, eta gainera gero, nola sistema horrek zeukan kode bat sartu zitekeen, baldin eta larrialdi bat zegoen, ez dakit nola, baino jende askok zekien kodea. Orduan, zer ari zen gertatzen, ez zuela zela eraginkorra, ari izan jendea sartu behar zuena, gero askotan zegoen jetzita, bai, eta horrek zituen ordutegi batzuk. Orduan, nietako dira bi plano ezberdin, eta biek izan dezakete beren eragozpenak, bata da, sistema aldatzen da, orain ez da muga fizikorik izango, orduan, orain egingo dena da, sartzen diren ibilgailuen matrikulak grabatu, eta gero, behiratu, baimenaz deukaten edo ez. Eta inkluso, naiz eta baimenaz izan, zergatia, arrazoizko zergati bat zeukaten, momentu horretan sartzeko. Orduan, orain, muga fizikorik ez da izango. Vale? Eta horrekin batera, saiatu garena da, edo, bueno, egin den proposamena udal taldetik, bai, da murriztearen hau da, oinezkoentzako dedikazio gehiago bideratu aldezarra, ez? Hau da, saiestu kotzeak behar ez duten kotzeak sartzea ordu gehiagoz, orduan lehen arratzeko zazpiretan zen nolabait muga, zeinetan igotzen ziren pivoteak, orain proposamena izan da jaistea 3:30 arte. Baina baimenduko zaie edozein ibilgailuri hori behin marketaguneak, bueno, marketagunea edo dendak eta dituztenei beraiei entzun ostean, erabaki da behintzat edozein pertsonak behin sartzeko zazpirak arte, behin sartzeko baimena emango saio laudak matrikula bat detektatu egiten baldin bada, eta ordu erdiz baino gehiago ez bada luzatzen aldezarrean zerbait egiten, ez du izunik jasoko. Bueno,
Horren aurrean, egon dena da, batzuek nahi dutela bere horretan mantentzea. Bai, gehiago nik uste, esango nuke, gehiago dendak edo zerbitzuak dituztenek, bertako bizilagunek, baino. Bueno, ulertzen dugu, egin dira bilerak, guk uste dugu merezi duela, erreparatuta beste hainbaldekutan ari diren prozesuak eta peatonalizazioek dauzkaten onurak merezi duela saiakera hori egitea, eta ikusiko dugu zelan funtzionatzen duen. Egia da, Artziniegako dendariek egiten duten esfortua batzuetan ikaragarria dela, eta gero, kostatzen zaiela ateratzea aurrera beraien negozioak, baina guk ere sinesten dugu, lasaitzea trafikoa, horren beste ibilgailu ez ibiltzeak ere, mesede egingo liekela kasurik gehienetan. Egia da, gero bakoitzak, denda bakoitzak edo negozio bakoitzak daukala bere bezeroak, eta orduan bezeroiek ez da berdina izatea supermerkatu bat, zeinetan, bueno, aurrikusi daiteken pertsona bat ateratzea hainbat produkturekin, eta berri izatea kotzea usteko eta zeramateko kale guztian, edo izatea, seguru establezimendu, bueno, ez dakit nola dira esan, bulego bat dago, bai, kasu horretan, normalmente zenuke pisurik eraman behar, orduan, bueno, ikusiko dugu, bale, esaten nuen, orain da epea, guk proposamen hori egin dugu, malgutu da, esan dudan zentzu horretan, hor sortu da polemiko bat ere bai, nolabait zentratu da Amazon marka moduan esan dute, zu ezin egin dute kanpaina bat, bueno, zu ezin izango zara sartu Amazonekoak bai, hori izan zen ere bai, aldatu zen zerbait, esaten zuten niri denda hornitzera norbait baldin badator ezin izango da sartu arratzaldean, bueno, orduan, lanera datozen, izan iturgina, izan postaria, izan Amazon, pues bueno, rotulatuta baldin badago furgoneta eta hori, printzipioz ez da izuni jarriko. Hori ere hortik atera zen, esan nahi dut horregatik, bueno. Dena den, bueno, ikusiko da, osea, berez ez bada jarriko muga fisikorik, gero hori litzateke ikusten badugu benetan ari dela kaltetzen, eta ez hobetzen, guk uste dugu hobetuko dela, pues litzateke aldatzea eta dena delakoa. Ondo. Bueno. Eta laster egingo duzu, bueno, egongo da, inbertsio handi bat, uraren agentziaren bitartez, ez? Bai, hau da tor bat, hau da, Laudio eta Murrioko araztegiak eta egiten diren fase horren barruan, edo, bueno, prozesu horren barruan, baina beste epe batzuekin, ere Artziniegako gaur egungo estolda urak ez daude bideratuta eta zuzenean doaz putzu zertifikoetatik pasatu ostean ibaira, bere ordaindu behar izan ditugu izunak eta guzti hori, orduan, prozesu, baino, arro hidrografikoa beste bada. Orduan gu ez gara lotuko nerbioi ibaiaren arroarekin. Bai, guk kadaguako ibai arrora bideratzen ditugu urak, horrela delako geografikoak izango genuke, baina ere prozesu horretan gabiz. Orduan, horrela laburbiltzeko bi fase ditugu, bata da, zer gertatzen zaien, estolda urei herrigunera heldu aurretik, hau da, ura, arrotik gora, eta beste da, bat da bera. Eta hor daude bi proiektu eta bi fase. Orain egingo dena da, lehenengo fasea dela, herrigunetek gora. Zergatik egingo da hori? Bueno, motzago delako, ez da horren garestia, eta gainera administrazio gutxiago ditu barne. Bai? Azkenan da Araba, eta Arabako, bueno, ura departamentuak egingo du, baina, bueno, aintzatira da lurralde historiko bat, udalerri bat, eta eusko jaurlaritza, ezta? Eta hori da egingo dena. Egingo dena da, hori, bideratu hortik dauden auzoen urak, aprobetsatuko da ere bai, urtegiarekin ez arazketa, baizik eta kanalizazio obra batzuk egiteko, eta saiatuko gara ere bai, espropiatzen den eremu hori bide bihurtzen lotzeko orain dagoen oinezkoentzako bidea bentara auzoarekin. Vale, gero ja, aurrerago etorriko da, hortik berakoa. Ere urak egin behar du, baina ja sartzen dira bi udalerri, Gordesola eta Artziniega, beraz bi lurralde historiko, eta ere kilometro gehiago dira, baita ere Gordesolako urak sartu behar dira kolektore horretan eramateko soduperaino, baina, bueno, lehengoa da fase hau, baina berez, udalari dagokiona da lurren kudeaketa.
obrak ez, obrak urak eta egiten ditu, eta dirua bera jartzen dute eta dena. Guk egin behar duguna da, kudeatu, pues hori espropiazioak eta guztire, baina izango da sekulako proiektu. Eta beste proiektu garrantzitsu bat daukazue bai etxean, nolabait etxebizitzaren arazoari aurre egiteko, ezta? Bai, bai, hartzinigan ontze eskaintza ez da oso zabala eta gazte eta, bueno, errekurtso gutxiko jende asko dabil etxe bila. Badakigu hauek prozesua beti dela luzeak, ordan martxan jartzen denetik bukatzen den arte denbora luze doala, baina bueno, guazen bagoaz urratsak ematen. Orduan, diru laguntza jaso dugu orain alde zarreko etxe bizitza bat erosteko, bai, 300.000 euroko diru laguntza, eta adostuta daukagu jabearekin dela laboral kutza, bai etxearen erosketa, direla 475.000 euro. Orduan, printzipioz hori martxan jarriko da, udalatzeak hartzea, gero hor etxe bizitza sozialak egiteko helburuarekin. Baina, bueno, esan dudan bezala, lehenengoa da hartzea, badaukagu aurre proiektu bat, ateratzen dira 10 etxe bizitza, baina gero egin behar da, ja, proiektua redaktatu, eta gero pues, beste erakundei ja obra egiteko diru laguntzak eskatu, eta hori. Baina, bueno, hori da orain berehala datorrena da hori, erosketa hori. Eta beste proiektu batean ere, EAJ oposizioko taldearen kritika jaso duzu ez, eguneko horreta zentroari egotzi diote ambizio falta. Ez dakiz zer bai, bueno, a ber, ambizio falta. Bueno, kontatuko zein den realitatea, proiektua eskatu zenean, eta zein den gaur egun, bai, eskatu zen, bueno, eguneko zentroa gaur egun alokatutako lokal batean dago, bai, atera da osa kulturetzea berritzen hasi zirenean erabaki zen hor ez zuela jarraituko, beraz, obrak egon diren bitartean alokatutako leku batean dago zerbitzu hori esango genuke, eta eguneko zentroa, eta adostu zen ateratzea leku irisgarriago batean jartzea, eta eskatzea hori plan foralaren barruan. Zein da realitatea, eskatu zenean 3 erabiltzaile zeuden. Vale? 3 pertsona erabiltzen zuten zerbitzua. Orduan, kriston esfortzua egin zen, bai hori kudeatzen zuen enpresa eta udalaren partetik azaltzeko jendeari zein zen zerbitzua eta ze onura zituen eta nolabait jendea apuntatu zedin, eta orain daukagu itxaron zerrenda. Claro, 3 pertsona zeuden, proiektua aldundiak esan zuen, 3 pertsonentzako ez dugu proiektu hau diruz lagunduko. Orduan, lortu zen jende gehiago apuntatzea, orain 10 erabiltzaile daude, jendea daukagu itxaroten, baina eskatu zenean, hori zen realitatea. Orduan, eskala kontutan izan da, 10 pertsonarentzako azpiegitura bat eskatu zen. Prozesua hasi zenetik hori da, osea, orain ez litzateke posible izango proiektua aldatzea. Osea, hori zen realitatea, hori dimentsio hori eman zitzaion, eta egingo dena da, pues, proiektua jasotakoa. Bueno, ikusiko dugu. Azkenean, pues horrela dago dimentsio duta, hori da dagoen proiektua, eta orain ezin da planteatu uko egitea horri, ez? Beste egunean beraiek osoko bilkuran kontra bozkatu zuten, a ber, zentzuzkoena da, proiektuarekin aurrera jarraitzea, eta etorkizunean ikusiko da, nola egituratzen den eremu guzti hori, zer daukagu beste bueno, osakidetzarekin eta hitza egin da, eguneko zentroren ondoan ambulategi bat jartzeko, bueno, ikusiko dugu, baina ontxe realitatea da, bai, esan aldigute dela ambizio falta, baina eskatu zenean ere zegoen bermatuta 10 plaza horiek betetzea. Esan nahi dut, bueno, pues onja realitatea da hori, eta horrekin egin behar da aurrera. Eta amaitzeko, Maria Moliner saria jaso du liburutegiak? Bai, zorionez, daukagu liburu zain bikaina, usue, kriston lana egiten duela, lehiaketetara eta aurkezten da,
Maria Moliner urte gehiagotan, ez dut esango urtero, baina urte askotan lortzen dugu saria, berak egindako lanari esker, ezta? Gazteekin ibiltzen da pilo bat irakurzaletasuna lantzen, udan ere egiten du kriston despliegea, liburutegi kanpoan kaleratzeratzeko liburuak, eta bar, eta, bueno, bere jardunari esker, ditugu gero, ez, bueno, zango nuke arrakasta horiek, ezta? Eta horrekin bermatzen duena da, pues, liburu gehiago erosi, izatea liburutegi bat, liburu berri askorekin, oso eguneratuta, oso dinamiko jende asko, bueno, seguramente hartzen egan, baloratuenen arteko zerbitzua da, bai. Oso ondo, bueno, noizbait ere albiste honen bat ere ekartzea ez dago txarto, ez? Hori da. Bai. Bueno, Arkaitz, mil esker, Zuei. hau guztia aipatzeagatik. Oso ondo. Eta, bueno, laster, berriro dituko dizugu, eta Vale, arazori gabe. ze kontatu aldi guzun, bai? Vale, eskerrik asko. Mil esker. Bai. Eta orain, bueno, Arkaitzekin mintzatu eta gero, jauz egingo dugu, urrengo asteko greba orokorrera, eta horretarako Mai Isasi Azkarraga izango dugu gurekin. Eta, barkatu, esan bezala, orain Mai Isasi Azkarragarekin mintzatuko gara, bueno, greba daukagu urrengo astean deituta, ez, Mai? Zeintzuk dira deitutako grebaren aldarrikapen nagusiak gutxienez? Hori, martxoaren 17an urrengo aste artean Hego Euskal Herrian dago konbokatuta, ez? Greba orokorra, eta, bueno, karteletan eta horrela ikusi ahal izan dugunez, aldarrikapen nagusia da lanbide arteko gutxieneko soldata hemen erabaki nahi dugula, horregatik eskatzen dugu 1.500 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata izatearena, eta, bueno, bada neurri bat nolabait aberastasunaren banaketaren aldarrikapen horrekin ere bai, ez? Konektatzen duena. Zehazki, bueno, aldarrikapen hau dator sindikatuetatik bide bat egin delako, ez? Bai Hego Euskal Herriko patronalak, hau da, Confebask eta zen patronalak, bueno, interpelatzeko, eskatzeko bertan 1.500 euroko, ez, soldata minimoa esartzeko, eta era berean egin zaio interpelazio bat ere bai Hego Euskal Herriko instituzio nagusiei, ez, Euskal eta Nafarroako parlamentuei, eskumen hori nolabait bereganatu dezagun ardura politikoa hartzeko, ez? Eta exigitu dezaten, hori da, honek ekarriko luke, ez? Madriletik, guk eskatzen duguna azkenean da Madrilen aplikatzen den, ez? Baremo berdina, Euskal Herrian aplikatu ahal izateko, hemengo bizi baldintzen arabera soldata minimoa ezarri ahal izateko. Eta, bueno, aldarrikapen hau da nahiko konkretua, ez? Como 1.500 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata, baina era berean uste dugu badela modu bat ere bai, erantzuteko 2008tik, ez? Datorren, bueno, krisialdi batetatik, ez? Ikusten ari gara, nola, aberastasuna gero eta, rekord mundialak egoten ari dira, ez? Aberastasuna gero eta banatuago dagoela modu gero eta bidegabeago batean, gainera krisian izko hitzen inguruan
hitz egiten dugu jada, ez? Aspalditik, bai krisi ekonomikoa, baina horri gehitu behar zaio, krisi ekologikoa, zaintza krisia, eta bar, eta, bueno, horrek ekartzen duela, bueno, pues gero eta, bueno, etxe bizitzaren larrialdia, eta bar, eta horrek ekartzen duela gero eta sektore gehiago, ez? Modu prekarioagoan bizitzeko bizitzera behartuak egotea. Orduan bada aldarrikapen bat nolabait, bueno, bizitza garestitu da, baina soldatak ez dira igo neurri berean, orduan exigitzen duguna edo eskatzen duguna da, hemen bueno, guk ez dugu nahi inor bere bizi baldintzetara, ez? Modu erdi duinean, ez? Iristerik ez izatea eta horregatik eskatzen dugu, ez? Mundu guztiarentzako hori, 1.500 euroko soldata minimo hori. Orduan, pizkat hortik. Eta zeintzuk dira greba honen deitzaileak edo antolatzaileak? Bai, deitzaile nagusiak edo, bueno, greba orokorretan gertatzen den bezala, ez? Kasu honetan, ELALA, Besteilas eta Etxalde eta Hiru sindikatuek deitu zuten, ez? Greba martxoaren 17ko greba orokorra, gero egon dira, ez? Bueno, greba deialdi honetara atxikitu diren beste hainbat sindikatu, eragile eta bar, ez? Gaur egun aktibo daude edo pizkat gure kalkuloen arabera greba bat ere ez da antolatzen bakarrik sindikatuetatik, ez? Kalkulatzen dugu 136 greba batzorde sortu direla azkeneko aste eta hilabetetan Hego Euskal Herriko luze zabalean, auzo herri eta eskualdeetan, eta 100 kolektibo eta antolakundek baino gehiago ja bat egin dute deialdiarekin, greba deialdiarekin, bueno, medioetan eta bar ere bai azaltzen joan den bezala. Gainera, bueno, pues lanzentro ere bai, ez? Lantzen ari garen zerbait da, osea, ez da bakarrik sindikatuak abstraktuan deitzen dugun greba bat, baizik eta jo, nik ere balioan jarriko nuke, ez? Pixkat horatzean dagoen guztia hori, 1.700 enpresa batzordek baino gehiago atxikimendua eman diote, tartean pues eskualdeko pues Maderas de Llodio, Amurrio Ferrocarril, Amurrioko udala, Laudioko ikastola, bueno, hainbat eta hainbat daude ere bai. Orduan, pizka bat guzti horiek izango ginateke, ez, deitzaileak, eta hemen eskualdean konkretuki jada aurretik dinamika propio bat zeukan ere bai, Aiaraldeko greba batzordea ere, bada, bueno, pues grebaren antolaketaren hori da, Aiaraldearen aldarriaren bidez, ez, bueno, pizka bat eskualdera ekartzen ari den sujetu nagusia edo, bai. Eta zein lanketa eta zein sektorerekin egiten ari zarete? Ez dute, ez dakite kasu honetan eskualde mailan ez dakite zuen. Bueno, pizkat aurreko larun batean egin genuen Amurrioko Refor enpresa gunean, ez? Agerraldi bat, hor sektore ezberdinetako kideek, ez? Pizkat grebaren deialdia indartu zutena, ez? Eta, bueno, pues hor jada esaten genuen, ez? Ez dela alde batetik, ez dela kasualidadea, soldata minimoaren azpitik begiratzen dugunean, ez? Ze sektorek betetzen duten edo ze sektorek dituzten lanik prekarioanak, ez da ezer berria esaten baldin badugu, ez? Bereziki emakumeak, pertsona migratu eta razializatuak eta gazteek betetzen dituztela, ez? Lan hauek eta evidentemente hori ez da asko kontu bat, baizik eta, bueno, bada nolabait konstatazio bat, ez? Dominazio sistema ezberdinek, bai kapitalismoak, patriarkatuak, ez? Kolonialismoak, nola elkar gurutzatzen diren eta, bueno, sistemaren bazterrera ere bai, ez? Eramaten dituzten, bueno, sujetu konkretu batzuk, guk askotan esaten dugu, ez da lan batzuek beste batzuek baino gutxiago balio dutela, da nork egiten dituenaren arabera, ez? Baloratzen direla modu ezberdinean. Orduan, badaude sektore batzuk gehien kolpatuak direnak, ez? Bueno, direla hori argiki feminizatuak, pertsona migratu eta razializatuak betetzen dituztenak, de hecho, bueno, hitzarmen joango bagina, ez? Modu argi batean, gaur egun 1.500 euro azpitiko katzen direnak, dira garbitzaileak, dira etxeko langileak, que por supuesto, aparte de soldata minimoaren azpitik egon, asko sordu gehiago lan egitera, ez?
behartuak daude, dira ostalaritzako langileak, edo industrian ere bai, ez? Bueno, kasu askotan pentsatzen dugu, ez? Industrian inork ez du kobratzen 1.500 euro azpitik, ja, justo sektore feminizatuei begiratzen baldin badiogu, ez? Kontserberak eta bar, hitzarmen gehienak daude ere azpitik. Bueno, orduan, nik uste dut lanketa berezitua egiten ari dela maila orokorrean ere bai, ez? Ba, sektore hauekin, precisamente greba honen nik uste dut bertutea badelako ere bai, bueno, sektore prekarizatuenak eta pobretuenak, ez? Normalean ere bai, margenetan kokatzen direnak, ba, erdigunean kokatuko dituen greba bat izatea. Eta, bueno, hor kalkulatzen da hori, irutik, bueno, hori, lanbidarteko gutxieneko soldatatik bera dauden 3 langiletatik 2 emakumeak direla, erdia gutxi gora bera, ez, pertsona migratuta razializatuak, eta 30 inguru, 30 urtetik berako gazteak. Orduan, bereziki, grebaren lanketa aurrez ere bai, nik uste dut badela, osea, subjektu horiekin egiten ari den lanketa bat, badelako modu bat ere bai, greba bat ez antolatzen bakarrik, ez? Osea, greba orokorreko deialdian, baizik eta prozesu oso bat da, ez? Eta, bueno, nik uste dut badagoela modu batean ere bai, bueno, pues babes bat, sektore horiek negoziazio kolektiboan bestela ezingo luketela inoiz ere eskatu, ez? Osea, horrelako 1.500 euroko, ez? Como igoera bat, eta bar, eta da modu batean langile elkartasun edo klase elkartasun ere ariketa bat, ez? Horrelako prozesu bat langile guztien artean antolatzearena, onura egia da, ez dutela bakarrik jasoko, ez? 1.500 eurotik kobratzen dutenak, baizik eta guk esaten dugu, ez? Badela ere bai, bueno, modu bat zorua altxatzekoa ere bai, ez? Langile guztien mesede izango dena, baina are gehiago esaten dugu ere bai, nolabait justizia sozialekoa dela ere bai, ez? Nolabait, esan dugu, ez? Ez dela kasualidadea eta dominazio sistema ezberdinen bide sektore batzuk kolpatuagoak direla, ba, precisamente zor bat daukagula, ez? Zor patriarkal bat, zor kolonial bat, pues, sektore guzti hauetako kideek modu askoz prekarioagoan egin dituzten lanak baloratzekoa, ez? Eta pizkat erdigunean jartzekoa. Orduan, nik uste dut pizkat, bueno, lanketa orokorrean, ez? Egiten ari dela Euskal Herri mailan eta eskualde mailan ere bai, herritar guztiekin eta pertsona guztiekin, baina, bueno, nik bai balioan jarriko nuke pizkat hortik egiten ari dela ere bai. Grebaren, bueno, deialdia, lanketa eta... Eta, zergatik orain greba eta aldarrikapen hauek? Ja. Zein prozesuan txertatzen duzu? Bai, ba, egia da, pues aldarrikapen hau ez dela berria, prozesua bai gehien bat artikulatu dela, ez? Azkenengo hilabeteetan, baino 2020an egindako lan bizi eta pentsio duinen greban, ba, zegoen ja erdigunean, ez? Aldarrikapen hau, 2023an greba feminista orokorrean egin genuenean, zaintza sistema publiko komunitarioaren bidean, hor herri akordio bat aurkeztu zen, aldarrikapen ezberdinekin, eta aldarrikapen hau ere bazegoen, ez? Herri akordio horretan jasota, eta ikusten genuen, ez? Orain zela momentua ateratzeko, precisamente, bueno, lehen esan dugunagatik, ez? Osea, ba, gaudelako langile guztion, ez? Bizi baldintzen okertze brutal baten aurrean, non patronalak orokorrean, ez? Gero eta beratsagoak diren, hori asko ikusi gara ere bai eskualdean. Eta, bueno, bazela garaia nolabait, bueno, sindikatuetatik ere bai, borroka hau, bueno, lehen lerrora eramateko, eta, bueno, pues azkenengo hilabetetan, ez? Lehen esan dugun bezala, interpelazio bat egin zaie, bai patronalari, eta Nafarroako patronalei, eta momentuz patronalak badaude, ez? Nahiko jarrera itxi batekin, ez dutenak bere burua interpelatuak sentitzen, ez? Osea, gutxieneko hemen erabakitako gutxieneko soldata bat aplikatzeko, ez? Haiek kontrolatzen dituzten enpresetako langileei,
Baina era berean ere bai, instituzioen partetik, hau ez da sindikatuek egin diegula interpelazio bat bakarrik, baizik eta milaka eta milaka sinadura jaso dira hilabeteetan zehar aldarrikapen hau EAeko parlamentuan, ez? Landu dadin herri ekimen legegile baten bidez, eta parlamentuetan ere atea itxi zaio eztabaida horri. Orduan, iruditzen zaigu, bueno, badela ere bai jarrera antidemokratiko hori ere salatzeko modua, eta horregatik ere bai, bueno, bada modu batean bi esesko horiei edo, ez? Osea, bai gure kontura berazten ari diren enpresariei eta bai enpresari horiei ezer esaten, ez? Edo agintzen ari ez dioten instituzioei edo beste alde batera begiratzen ari diren instituzioei, bueno, pues erantzun bat emateko, eta horregatik ere bai greba orokor forma hartzen duela, eta hori ez dela bakarrik sindikatuen aldarrikapen bat, baizik eta herri oso bat, ez? Atera behar dela, bueno, pixka bat erantzun hori ematen edo. Eta amaitzeko, bueno, barkatu, amaitu baino lehen, azken aldian ere, claro, greba orokorra daukagun mai gainean, baina adibidez, Tubos Reunidoseko greba mugagabearekin bat egingo du, aurrera berez asteazkenean dituko dute, baina ja Bai. batuko dira 17an. Zer ekarpen egiten dio grebak eskualdean bizi dugun egoera honi? Bai, bueno, guk argi daukagu, ez? Eskualdeko langileok edo lanbide gutxieneko soldata propio, 1.500 euro hemen erabakitzearen, ez? Aldarria edo behar hori daukagula. Horrek ekarriko lukeelako, ez? Esan duguna, ez? Langilerik prekarioenei bizi baldintzak materialki, ez? Askori, ez? Jende askori hobetzea, baino era berean ere bai, azken urtetan, hemen Aiaraldean ere esaten genuen, ez? Azken urtetan sortu dugun, guk geuk, ez? Langileok sortu dugun aberastasuna lapurtu nahi diguten, ez? Enpresa handi guztiei ere bai, erantzun bat emateko modu bat badela, ez? Osea, hemen badirudi, bueno, koiuntura berezi bat bizi dugula, ez? Aiaraldean, mundu guztiak, ez? Alde egin nahi duela, edo enpresak itxi nahi dituela, eta baina honek badauka atzean logika konkretu bat badela hori, ez? Osea, bueno, gero eta enpresa multinazional eta enpresa handi gehiagok, eske etekin gero eta gehiago ateratzen ari dira, hori da realidadea, kontua da, ez? Ez dutela bere burua, ez? Behartuak ikusten, lehen esan dugunagatik, ez? Instituzioetatik ere zaielako interpelatzen. Eta, bueno, pues langileon bizi baldintzak, ez, bermatu ahal izateko, eta, bueno, pues gai dira, ez, planteatzeko gaur egun ikusten ari garen bezala, ez, 300 bat kaleratze Tubos Reunidosen, 35 kaleratze Maderas de Llodion, eta bar. Baina era berean guk ikusten dugu hori, bueno, etorkizun ilun honen aurrean, ez? Antolatzea eta langileak bueno, kalera ateratzea, eta bai, tokian tokiko problematika konkretuen arabera, hau da, ez? Enpresa bakoitzaren estrategiaren arabera eta bar, antolatzea, baina baita eskualde bezala, ez? Erantzun kontundente bat ematea dela forma bakarra, bueno, hemen lan eta bizi ahal izateko, ez? Modu duin batean gaitasunak berreskuratzeko, ez? Eta hori erakutsi izan dugu, uste dugu, ez? Bueno, pues historikoki ere bai Aiaraldean beste borroka batzuetan, eta nik esan nahi nuke ere bai, ez? Greba honekin, askotan ere greba orokorrak ez direla egun bat bakarra, ez? Prozesu bezala ere bai komo ulertzen ditugula, eta jo, grebaren deialdiak berak ere bai jartzen dituela, ez? Enpresak eta jartzen dituela patronalak, bueno,
urduri ikusten ari gara ere bai, ez? Nola, bueno, negoziazio kolektiboaren bidez lehen imposiblea zena, ez? Lortzen ari dela, enpresa batzuetan hitzarmen batzuk, ez? Sinatzen ari dira, hurbiltzen ari da, eta jada ez da bakarrik, ez? Greba orokorra bera, eguna bera, ez? Zelan ateratzen den, baizik eta prozesu guzti horretan ere bai, ze langileen antolaketa ematen den, ze gaitasun dagoen ere bai, ez? Beste testu inguru batean, greba orokor bat deituko ez balitz, ez? Bueno, lortzen zailagoak izango liratezken aldarrikapenak plazaratzen, eta bar, orduan, bueno, laburrean uste dugu Aiaraldean asko dakigula, ez? Azkenengo urte eta hilabetetan, bueno, gure aberastasuna lapurtzea zer den, ez? Eta ikusten ari garela, bueno, hori gure lagun, herrikide, auzokideen kaleratze behin eta berriro, ez? Mehatxuen aurrean, eta horregatik, ez? Aiaraldean ere bai erantzun propio bat ematearen beharra. Eta orain bai, zein prestatu duzu eskualdean egun hortara? Bai, eskualdean hori, aurreko larun batean egin zen publikoa, pizkat grebako egitaraua edo, eta, bueno, igual deialdi zentrala izango da, Hamazazpian bertan, arratsaldeko 6etan laudioko kaleetan egingo den mobilizazio nagusia, hor, bueno, pizkat erdigunera ekarri nahi dena badela, ez? Precisamente ideia hori, Aiaraldean ez diegula etorkizuna lapurtzen utziko, ez? Eta protagonismoa izango dutela, bueno, pues, konflikto ezberdinetako langileek, baina baita etxebizitzarako sarbidea ez daukatenek, zaintza gehiegizko zerbitzuak, ez? Dituztelako greba egin ezin duten zaintza langileak, eta bar. Orduan hori izango da deialdi zentrala, baina aurretik hasiko gara, ez? 16an aurreko eguneko arratsaldeko 8etan egingo da kotxe-karabana bat Urduñatik hasita eskualdeko, bueno, horrela herrigune nagusiak zeharkatuko dituena, alde batetik, bueno, greba bera hasten delako martxoaren 16ko gaueko 10etan, ez? Normalean, eta gaueko turno horietan ere bai, pizkat pistoletazo de salida bezala, eta gero, ohikoa den bezala, 17an bertan piketeak egingo dira, bai 5:04 gutxitan Amurrioko telefonikatik, eta 5etan Laudioko Lateorroko aparkalekutik, bueno, enpresagune nagusietara, egongo dira ere bai goizean zehar herritik piketeak, eta baita elkartasun piketeak aurreko greba feminista orokorrean, ez? Pizkat asmatu genuen edo termino bezala, hori greba egin ezin duten langileak ere ikusarazteko, ez? Adibidez Amurrioko residentzian 11 eta 4 elkartasun pikete bat egingo da, eta gero deialdi nagusiak izango dira hiriburuetako mobilizazioetara, izango direla 12:30. Orduan, hiriburuetan zentratuko da goizeko, bueno, grebaren aldarrikapen nagusiak edo kaleetan, eta, bueno, aldela, ez, alik eta langile eta herritar gehien elkartuko gara hiriburuetan, eta gero berriro, eskualdera buelta, ez, badaude, bueno, kalean ere bai, bazkaltzeko aukera egongo da, bazkari autogestionatuak, eta gero bereziki hori, arratsaldeko mobilizazioa, Lamuza plazatik aterako dena, indartu nahiko genuke. Bai. Ederto, hor geratzen dira, ez? 17ko deialdiak, mil esker Maili, badakigu agenda nahiko estua daukazula orain, bilerakan, bilerak hemen, ordu mil esker gurekin egoteagatik. Zuei. Eta orain, atxeden alditxo txiki bat egingo dugu, eta Inigorekin mintzatuko gara, Aiara binari buruz, beste gai bati buruz, kasu honetan kirola, eta, bueno, asteburutan egingo diren lasterketa bi buruz. Eta aurreratu bezala, orain mintzatuko gara Inigo González de Tejadarekin, bera da, Aiara birako antolatzaileetako bat, eta, bueno, harrapatu dugu justo, bueno, konpromiso batean, baina alere egin dut artetxo bat, gurekin mintzatzeko, kaixo Inigo, zer moduz? Ondo, primeran, dana, bueno, pizka bat urduri,
bueno, urtero bezala. Ja lehenengo etapa larun batean joko dugu, eta, bueno, bueno, urduritasun pizka, baina, bueno, ondo. Bueno, zera, asteburu honetan esan bezala, hasiko da Aiara bira, zeintzuk dira prestatu dituzuen hitzorduak, hasiko da aurkezpenarekin, eta gero zenbait asteburutan luzatuko da, ezta? Bai, bihar egingo dugu aurkezpena Artziniegan, arratsaldeko 7etan, eta gero, hurrengo 3 asteburuetan, lehiatzen dira etapak. Bai, larun batetan, arratsaldeko 4etan izango dira, eta igandetan goizez, 12:30. Etapa guztiak hori, ordutegiak berdinak izango dira. Eta, bueno, ez badirudi ere, Aiara bira oso hitzordu garrantzitsua da kadeten kategorian, eta duela urte pilo antolatzen duzuela, azalduko diguzu apur bat proba honen garrantzia? Bai, bueno, oso importante da, azken urteotan hori, garrantzi handia hartzen ari da, ja, 36 edizio daukagu, atxean, bueno, gezurra dirudi, baina hori, da, edizio pilo, COVID-aren urteak izan ezik, hori, bizkarri gabe eztabaidatzen da, eta, bueno, bitxikereak izan, hori, nik lehenengoan parte hartin nuen ja, hori esaten da, hori, sartzen ari garela, ja. Eta orain dela asko. zenbat talde arituko zarete proba honetan, aurten? 31 talde, bueno, azken urtetako kopuruei eutsiz, gutxi gora bera berdinak. Iaz etorri zen Turkiar selekzioa, eta urten ere errepikatuko du parteidetza. Nazioarteko proba da, orduan, bueno, eta gero, bueno, estatuko kadete talde honenetako batzuekin, beti bezala maila oso altua da. Eta, bueno, parteko iristen zaizkigun eskaera guztiak ezin ditu erantzu da, kopua mugatu behar dugu, eta, bueno, datorren taldeak beti errepikatu nahi du bere parteidetza. Eta, zera, aipatu duzu, taldeen parte hartzea mugatu behar duzuela, baina gero badago, taldeez gain, zuek antolakuntzan eta herri mugitzen duzuen jendea. Gutxi gora bera zenbat lagunek parte hartzen duzue lasterketa honetan? Bueno, Aialatik hori, da, etapa guztietan daude, eta gero etapa bakoitzaren, elkarte bakoitzak bere etapa antolatzen du, eta bere jendea bueno, bidaltzen du. Eta gutxi gora bera, etapa bakoitzarako 50 pertsona gutxi gora bera, inguru buruz, orduan hor tarte horretan. Bai bihurgunetan, bueno, babesteko bihurguneak, voluntarioak, eta gero autoetako gidariak ere oso importanteak. Guztira esan da, 50 pertsona gutxi gora bera etapa bakoitzean. Eta, bueno, da, hori, antolakuntza hori. Antolikuntza nagusia da Aiala elkartea, hori kanpo anaiek parte hartzen duten gizarte guztiak koordinatzen dituzte, eta, bueno, lan izugarria egiten dute urtero. Aipatu dituzu kanpo anaiak, aipatu duzu Aiala txirrindularitza elkartea. Zer espero duzue taldetik aurten? Izan dituzue belaunaldi garrantzitsuak azkenengo urteetan, eta emaitza honak azkenengo urteetan Aiala txirrindularitza elkarteari dagokionez. Aurtengo helburuak bakizu zeintzuk diren? Bai, bueno, dinosu hori, taldearen espektazioa edo asmoa edo, bueno, da betikoa, hori. Ikus dezatela eta ondo pasa, hori da helburua. Emaitzak ez dira garrantzitsuena. Hori, esperientzia bezala, dira hau parte hartzea oso ona da
bientzat. Orduan, hori, ikasi eta ondo pasatu, besterik ez. Eta urten, baduzue omenaldirik etaparen batean, edo hautatu duzue pertsonaren bat omentzeko? Urtero egin ohi duzue? Beti. Urtero izaten da omendu bat. Eta urten Laudioko sari nagusia izango da omendua. Da hori, goi mailako probaren simboloa, bai? Hori, neska mutil hauek, ara iristea nahi dugu, hori, maila horretara iristea. Hori da asmoa eta hori da, nola esan, hori, txirrindoleritza, bueno, guk bultzatzen dugun txirrindoleritza hori lortu nahi dugu. Horregatik, aurten azken etapa Laudion izango da. Hori da, bira amaitzeko etapa, omenaldia egingo da azken egunean. Eta amaitzeko, egia da, gu adibidez, webgunera egoko ditugu etapa guztiak, emititzen dituzue zuzenean, ordan egongo izango ditugu ikusgai zuzenean emititzen duzuen bakoitzean, baina zure ustez, zeintzuk dira galdu ezinak. Bai, batzuk agian izan daitezke internet bidez ikusteko, eta besteren bat, errepidean, eta errepidean zein puntuan da zure ustez egokia ikusteko, bi hautatu beharko bazenitu Aiara Bira honetan? Streaming hori, etapak ikustea YouTube bidez, oso importantea, iaz hori, Turkiatik, jende pilo ikusi zuen bira, eta, aurten, etapa guztiak oso gogorrak dira. Nire ustez da edizio zorrotzena. Nik ezagutzen ditudan edizio guztietatik, nik uste dut hau gogorrena izango dela. Hirugarren egunean daukagu erlojupeko bat arrespalditzan. Eta, oso interesgarria da hori. Txirrindoleri guztiak ikusteko banan-banan, oso aukera polita. Gainera hori, askorentzat, kronoren aurkako bere lehen esperientzia izango dela, eta ikuslarentzat hori, oso polita. Da motxa, erlojupeko motxa, baina oso interesgarria eta oso erabakigarria hori. Zaikapena erabakitzeko oso importantea. Eta, hori da, baina etapa guztiak, Laudiokoa oso gogorra, Garate mendatea birritan igotzea, erabakigarria izango da ziur, eta, guk nahi dugu bai, hori, streaming bidez jendea jarraitzea dira, baina errepidetan hori topera ikusi nahi ditugu ere. Ederto, Inigo, mil esker, eskerrik asko benetan, tarte hau topatzeagatik, zure egin beharren artean, eta animo daukazuen erronkarekin, eta laster arte. Vale, eskerrik asko ito, zuri. Venga, laster arte. Agur, bai. Eta Inigorekin izandako mintzaldiaren ostean, bakarrik geratzen zaigu agur esatea. Gogoratu, egun hauetako gertakari guztiak saietuko gala biltzen aiaraldea.eus webunean, gogoratu agenda daukazuela ere hor, ikusgai, asteburura begira, eta gogoratu, tamalez, mugarrek izan daitezken datak eta itzorduak ditugula berehala, esaterako biherko Tubos Reunioneseko bilera. Eta, bakarrik, zehaztapen bat, Inigo aipatu du 7:00 dela biharko Aiara Birako aurkezpena, eta duela gutxi heldu zaigun mezu bat, antolatzaileen aldetik, arazoak direla medio, eta antolakuntzarekin harremana ez duten arazoen ondorioz, 7:30 mugitu dela aurkezpen hori bihar Artzinegan. Beraz, besterik gabe, gogoratu, urrengo astean ere hemen egongo garela, 7:00 ordu batetan, eta, zuen parte hartzea espero dugula. Ondo izan asteburuan.